berrun bat artikulu ditut eta 120 usto direla eta 6 bat liburu eta denak daude blog honetan. Orden hartzen ditut ideia ezberdinak eta artikulu ezberdinetatik, bai? Baina esaten dudan guztia hortxe dago eta gero ikusiko zuen lez liburu bat be Amazonen erosi daitekena eta gaur esaten ditudan guztiak liburu horretan daude. Bale? Bueno, ba, beste barik hasiko naiz, ez? Ba, orain dela 5000 bat urte, euskaldunok lautadetan batez ere bizi ginen eta horren aztarnak bean aurkitzen ditugu, ezta? Ba, adibidez, hor Errioxa, Arabako Errioxan, ez? Baina ze gertatu zan, ekialdetik etorri zirela gure kontra hainbat herri. Eta adibidez hemen Bakaikun, ba, agertzen dira herri harresituak. Herri harresitu horiek agertzen dira gure eremu guztian. Bertan, herria bizi da, be nekazaritza eta beltzantza lan egiten dute, landu egiten dute, eta daukatena komunean dira, ez dira oso mendi altuak, erdi ertainak eta batetik bestera komunikatzen direnak. Eta kostaldetik barreneraino doaz eta gero gazteluekin egingo da gauza bera gertatuko da. Punta batean hasita eta ke seinaleak edo atzeraino joango ziren ensegida, arrapaladan edo ensegida joango ziren batetik bestera komunikatzen barneko aldetik kanporaino. Hori pinidot hemen Bakaikun, Sakanan, baina hori da Andoainen eta hau da ba, Bizkaiko orain arte agertu den handiena Berreaga gor ba, Zamudio, Gamiz, Fika, Mungia, herri batzuen lurretan agertu dana. Zelan gertatu zen guzti hau? Esan izan bat batekoa, ez da? Gorantza joan ginen, etxai horiek agertzen direlako ekialdetik, baina etxairik importantena, Kristo aurretiko bigarren mendean agertu zen Mediterraneotik, Ebrotik etorri ziren. Nortzuk ba, erromatarrak etorri ziren. Lehenengo delako dokumentuak hasten dire Ebro hegoalde horretan. Ilurziz, Grakurriz, Alfaro inguru horretan, Baskoiak zirenak. Eta ja izenak ja esanguratsua dira hiri eta agertzen delako. 100 urte geroago doaz eta ez asko urrunago baizik eta gaurko Iruña edo Ponpai Ilun, barriro euskal izen bat, ezta? Baskoien beste hiri horretaraino hurbiltzen dira. Eta oraindik iparraldetik, oraindik eta gero hau sortatzen da gure konkista, Kristo aurretiko 56. urte horretan. Eta azkeneko gerrak, lurralde hauek konkistatzeko, izin ziren Kristo aurretiko 19. urtean. Hau da, 160 urte behar izan zuten erromatarrak gu konkistatzeko. Ez da azaldu diguten historia, azaldu diguten historia, ona etorri eta bapatean, bom, dena konkistatu zutela. 160 urteko erresistentzia bat egon zan gu konkistatzeko, ez da? Eta pizkanaka, konkistatu zuten lurralde guzti hau. Esan bezala Ebrotik etorri ziren, eta eurekin notxuk etorri ziren, ba, garai hartan erromatarren funtzionamendua erresa zan, konkistatutako herria aukera bizituen, hil edo legiotan sartu. Orduen, justo guru konkistatu aurretik, konkistatuak izan ziren, bai iparraldetik, bai hegoaldetik, zeltak izan ziren, edo zelta kultura eta hizkuntza zuten herri batzuk. Orduen, eroen legiotan zeltak etorri ziren. Eta askotan esaten dute hemen zelta agertu da, baina agertu da erromatarre legiotan. Claro, erromatarre legiokin etorri zelako zeltak. Zelta hizkuntzak non agertu ziren, eta hor mapa bat influentzia gugandik nahiko urruti agertzen da edozein mapetan, zentsuzko edozein mapetan. Ikusteko konkista honen datu esanguratsu bat, nabarnitzen daukagu Gernikan, pentsatu, ez hemen, zigual errezago izango zan, emeti pasatzen zalako galtzada importate hori Burdeosetik Astorgarazi joana, baina Gernika baten hor, kostaldean ematen da hor gerra ezin zala egon, pentsatu, hor nabarnitzen, Arrolako Kastroa, 13 hektarea, eta aurrez aurre 5000 legionarioko kanpamentu bat agertzen da. Oda, euskaldunak otortuak eta aurrez aurre 5000 legionarioko kanpamentu bat, gure kosta konkistatzeko. Eta zer konkistatu zuten, zer herri mota edo zer ziren haiek, ba izen batzuk eman zuten haiei. Konkistatutako herri haiei izen batzuk eman zioten erromatarrek. Adibidez, Ptolomeok esaten dago, Autrigoiak, Antzinako Kantabren ondokoak dira. Kostaldean eta daukate Nerua edo Nerba ibaia daukate muga. Autrigoiandik gertu, Ebro ibaia eta Pirineo mugatik Karistioak daude, eta Karistioen mendebaldiak Bardula daude. Nahiko generikoa, ez da oso konkretua, ez? Badau,
gero hirietan eta konkretatzen dutena. Orokorrean onartzen den mapa hauxe da, ezta? Autrigoiak, Debatik gaurko Kantabria eta horre Laredoraino, Karistioak, Debatik Enerua edo Nerbioi, gau Nerbioi, Ibaizabal, orain 200 urtera arte esan erabili zen hori, Ibaizabaletik, Debar arte, eta Debatik, gero horrez dakit ondo nik mugan honi pini, baina Bidasoa inguru horretan ipintzen dute nik uste gora gozegoela, baina bueno, Baskoiak, gero, Oro jartzen aldea eta Gipuzkoako zati bat behartzen dutela, eta gero ja hemen dator izen berezi bat, ez? Hauze, Akitanoak, ikusiko dugu Akitan hori zertzu datorren. Ez dakigu, ez egor ikusiko hizkuntzaren aldetik, hasi aurretik, bere estruktura politikoa be ez dakigu ondo. Ez dakigu ondo ere, erromatarrek ez digutelako esaten. Datu oso konkretu txiki batzuk, bai, dira Castro batzuk eta moten dau koaligatuak erromatarren kontra. Baina bai dau kasu bat oso interesantea, dala auskotarren edo akitanoen artean. Dala errege batzuk agertzen direla, euren buru. Eta erromatei men ematen duten hoien artean, aidetaunuz bat dago errege bat, zeireun mila zaldunekin, Cesarren aurrean men ematen duena. Sos de Albreten, gaurko Gaskuñan iparraldean. Pentsatu. Eta esaten dago Cesarrek. Gainera san, beste errege baten semea, pisonena, gure ejertzituekin, hau da, erromatarrekin batera, germanoen kontra ibilizana, Rinen. Osa, auskotarrek basaukaten errege bat, basaukaten saldun batzuk, basaukaten muga batzuk konkretua, basaukaten indar militar bat, eta erromatarrekin be, bere herritik kanpora joateko kapasa ziren. Osa, hau da, ez pentsatu, Hemeko herriak ez zirela ez gauzak, zirela gauza txikiak. 160 urte gu konkistatzeko erromatarrak. Zeirun zaldun ordainduta eta errege batzuk hor agertzen dira ere baita. Agertzen dira Castro 13 hektarakoak. Castroak oso handiak, ez bakarrik hemen bakaiku baten hor lautada eta dauzana, baita gure mendialdean edo Gernika baten, ezta? Edo Andoain baten. Hau da, leku menditzuetan be, jente pila bat bizi izan, jara jaietan. Lehenko datua, ja, ze hizkuntza egiten zuten. Dau teoria bat, esaten zana, euskalkiak badaukatela zer ikusi herria hauekin. Batez ere hori, nahiko ondo marrasten da, Mendebaldean. Hau da, gaurko Bizkaiera hitz egiten den, edo Bizkaia ditugun, euskalki horretan, horretaz hitz egiten badugu. Bai? Deba delako muga eta Zalako Karistuen muga, bat egiten dago. Gero, bestetan, ez da hain zehatza, baina bai askotan, nahiko gertu daude Galaietako mugak eta Euskalkien mugak. Horregatik, ja, hoien artek, 17. mendea, motatako teoria hori, gaurdaino mantendu eginda. Matiz askorekin, diozesiak ere zer ikusia daukatela, eta berriki, ja, 21. mendean, Koldo Zugazo gehitu ditu, berrikuntza batzuk esanez, batetik, Nafarroko erresumaren konkista, horrek be, markatzen dituela Euskalkien mugak, eta baita, merkatuak, hau da, hiri importantetik irtetzen zirela berrikuntzak, euskararen berrikuntzak, berak ipintzen dau Mendebaldean, Gasteiz ipintzen dau gure euskalkiaren zentru bezala, ez da? Bueno, ni bizkaitarra naiz, gure esaten dut, baina bizkaitarren euskalkia zentru bezala. Nire ustez denetarik apurbe dago, pizka badago denetarik. Horrek ja markatzen dau garai hartan, holan bada, hau da, euskalkiak aintzarrak badira, edo euskalkien zati bat, edo txikia handia ez dakit, hain antxineko bada, horrek demostratuko luke, herri hauek be euskaldunak zirela. Euskera zitzen zutela. Mugak, gelitu ginen bitan bananduta, Galia eta Hispania, baina kontuz, testuetan, bai, testuetan Galien mugak, Galia esaten da bain muga hori, gaur da Sonsierra esaten duguna, Toloinotik gorakoak, horrek Galoak gara. Oda, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, hau, Nafarroko, Iruñeko, Iparraldea eta Pirineoak Galoak gara. Hau da, Aurizberri Galian dago, ez dago Hispanian. Eta hori interesantea da, ze bai Pirineoak ez dira martzen Bidasoan erromatarren txako. Erromatarrak Pirineoz ari dira eta Galizian egon daitezke. Euren txako, mendikate guztia dira Pirineoak. Hauek Pirineoak dira erromatarren txako. Sonsierra, orain Toloin esaten dutxean, baina Sonsierra de Navarra lehen, horrek be, erromatarren testuetan Pirineoak dira. Eta hemen, Dulantzia, Alegria Dulantzia, eta hemen biziren jenteak dira. Eta baita, 5, 6, 7, 8, 12. mendean, Ameri Pikoten liburu famoso horretan,
B, Hispania azten da Iruñatik bera. Orduen, kontuz, ze mentalidade aldatu behar dugu testu erromatarren testuak eta gure kontestu historikoa ulertzeko. Hau da, onartuen dagoen mapa, tobar famosoaren mapa, ez da. Hau da, berdez dagoena argi da euskeraz hitz egiten zala, berde eta zuri hor badao mugako zeuzer, ez da. Gero, ekialdean iberoak, zeltiberoak edo, beste antxean, eta egualdean ja beste jente modu. Zer esan dute gure hizkuntzaz erromatarrek, ia ezer. Ez dira militarrak, Cesarren liburua dira militarra, dira militarren liburua. Gero, gerora, hor badauze, hor ipiniditudan batzuk, Estrabon, Pompio, mela badaude batzuk, liburu horrek hartuta egiten dutela, ba, zeuzer gehiago esaten dutela, eta muga batzuk hartzen dituztela, baina urrunetik, ez dira gertukoak. Honek daude Alejandrian, eta izten dute hispanoen buruz, seguramente ez dira sekulan Hispanian egon. Hartzen dute, garaiaretan idatzitako liburuak, eta horren inguruan, eurek egiten dute errekonstruzio bat. Bakarrik, esaldi bi bakarrik esaten dute gutaz, edo gure inguru honetaz, hizkuntzari buruz. Estrabonek, euren izenak ez dute zentsurik. Ezin bai dira azaldu. Rodrigo Melak, euren izenak gure hizkuntzan ezin dira ahoskatu, seguramente aurrekoari kopiatuta, gainera. Ez daki zertaz ari den ere. Zer pentsatzen dute historialariak? Espainolak, zentsuzkoenak, argi daukate, que es lícito pensar, hau Karo Barojak dino, que se hablaba una lengua difícil en la oído los griegos, aurreko esaldiak hartuta, y latinos, que pudiera ser generadora del vasco, que la región pirenaica, baina pirenaica, es donde se encuentran los vestigios más claros de que se habló un idioma parecido al euskera, honek Karo Barojak esan da. Méndez Pidal, españolen artean, gero euskaldunak agertuko dira. Lo hablan el euskera descendientes de pueblos antiguos, como bárdulos, caristias, que nunca se confundieron con vascones. A Méndez Pidalek, onartzen dau baita, baskoitik aparte eta euskotarren aparte, euskera hitz egiten zutela beste herri horiek. Gure artea, Michelenak zer dino. Se puede sostener que bárdulos y caristios, al menos en la parte norte, segatik, erromatarrak nekasariak dira. Eta gure hartzen dute batez ere lautadak. Eta gu goitik, Kastroetatik bajarazten gaituzte, baina bendia gelditzen da jente hori solte, eta ikusiko dugu, eta jaba gaudena ikusi dozuelez, badakizue jente hori ezala eziran bi eziru, eziran jente pila bat ezirela bizi hiri horietan baizik eta erdiko mendi horietan. Ja zauden kastroak, baina bai bizi zirela antzina bezala abeltzantzatik, eta bizi zirela mendizka meninguru guzti hauetan. Eta, importantea, orella unzuek, beste gauza bat gehitzen dago. Tierras atrigonas, por tanto, en estrecha relación con el ámbito de la lengua vasca. Además, estas gozaban del derecho privado, unas instituciones típicas del sistema jurídico pirenaico. Horda kasue, nahi badazue gererosi, Navarraldek publikatutako Pirineo, derecho pirenaico buruzko liburua. Homen, zen bada, Salvatierran egindako olako itzaldi batzuetatik irten zan, nik be parte hartu neban Bizkaiko foroi buruz. Eta zehet idinota hau dela importantea, zez da bakarrik hizkuntza etorri zaiguna orain arte. Garaia egietako legeak be etorri dira, edo gure antolamendu mota be etorri da gaurte arte. Eta ze beti pentsatzen dugu, imperio hori, erromatarren imperioa, zala gaur bezelakoa eta kapasa zala legeat guztiei jartzea. Eta ez da horrela, egitik kanpo, askotan esaten dabe erromatarrak, euren gizara, euren legeen barruan bizitzen zirela oraindik jende hori. Testu askotan esaten da, behin eta berriro, ez zirela erromatarren legeen pean bizi, erromatar idi horietatik kanpo bizi zen jentea. Euren modura jarraitzen zutela beren burua antolatzen. Eta oso importantea izango da, gero, hiru eta bost garren mende horietan. Asko begiago nabarmenduko dalako. Gure kontra edo euskaldunen kontra erabilidan argumento importantenetarikoa da herri hauen izenak. Esaten dute, ez dira euskaldun izenak. Eta kasu batzuetan bai, eta beste batzuetan, euskalo. Nik argienak, eusko, eze bat falte zait, baskones, eusko, hau da, Karo Barojak bera dino, eusko, plurala, latinez, euski, eta euskitanotik, gentilizioa, akitanoa, euskitanoa. Zala, beraz, iparraldeko jende hori importanteena eta organizatuena, horren izena
auskotarrak dira, gure hizkuntzan edo antzeko bait, zerbait. Baskoiena bardin, nahiz eta hitz hori euskeraz ez dugu erabiltzen, ze baskoa, baina auskoa eta baliteke horren deformazio hutsa besterik ez izatea. Beroien kasuan, badau honek bero, iregua ibaiaren antzineko izena, bero da eta horren inguruan mogitzen ziren hauek. Barduli, kasualidadez, uli barriro agertzen da, grakurri izan dut, pampo uli eta uli denpora guztien, eta karo baroja berak, ez dago euskaldun zalea, dakizuen bezala, berak esaten dau bar ordino bardenaetan eta baronan eta muga horietan agertzen da, eta beti dira antzeko lurraldeak, mugazkoak eta lauak eta dena dira oso antzekoak. Eta emoten dau hortik balitekela. Baina bai oso zaila da autrigoiak eta karistioak. Horri ikusten dute, batzuk, zan ez diran izen euskaldunak, ez diran ondo azaltzen, ikusten dute askotan zelten eta horrelakoen izenak. Baina, kasualidade, grekeraz badaukate itzulpena. Eta itzen horiek ematen dutenak grekeraz idazten dute. Ptolomeok eta horrek ez dira latinez idazten, ez dute latinez idazten. Latina ez da kultura hizkuntza, grekera da kultura hizkuntza. Eta badakizue, imperioaren ekialdean grekera zan, momentu baten hizkuntza ofiziala eta latina desagertu egin zan, horre Istanbul eta horre guzti horretan Bizantzio, bueno, Istanbul garku izena, ez da. Zer esan nahi du horrek? Eta oso komuna da, guk beste herriei emoten diegun izena, ez da euren buruei emoten dien izena, hainbat kasuetan, adibidez. Greziako, greziarrak euren buruari ez dutxie, ez diete greziarrak esaten. Elaz, eta Albania, Georgia, Armenia, Hungriaren kasua, eurek magiarrak dira. Baina noiz baitan, ungaroak, unuak egon ziren, eta horregaitik uno gelditu da, uno eta ungaro gelditu da. Baina euren burua magiarrak dira. Japonia da txinos, zean esaten dan nipon. Nipon da japonez, japonesa, eta Japona, Japon, da txino zelan esaten duten irla horri. Gusten duzue. Eta internazionalki gelditu diren, adibidez, alemaniak, euren alemanak ez diren, zuk aleman bati izaten duzu aleman, eta ez dizu ulertzen. Korea, Finlandia, Eskimalak, Bereberra, Navajoak, herriak eta lurraldeak. Espainia bera ez dago ez latinez, eta ez dago kastellanoz. Da punikoa, hau da, kartagotarrak, konkistatutako lurraldei, konkistatuko penutxula horri, zelan ditu zioten, untzien edo konejuen lurraldea. Barri da, punikos, Hispania esan nahi duela, untzien lurraldea, konejuen lurraldea. Eta esaten dute, ez daude euskalitzik, bai, baina esan ditugu jabatzuk, rakurriz, ilurziz, eusko, hausko, kalagorikos, hausko, hainbat testu ezberdinetan agertzen da ere, bai, horrek euskalitzat dira. Baiz eta, txamponetan beha agertzen dira, barskunez, bengoda, turiza, ziturri, askotan, bai, hemen burgeten agertu dana, eta baita egualderago. Hainbat, txamponetan agertzen diren izenak euskeratik bakarrik azaltzen dira. Zer dira txampon horiek? Dira, momentu aretan, legioi, konkistan, ordaintzeko, bere soldata ordaintzeko, akuinatuak, egindakoak. Hemen egindakoak. Ez, hemen egindakoak, Iruñean, eta zenbat eta goro, baten ziren txaponak egiten ordaintzeko. Eta ordeen lehenkuko izenak daukate horregaitik, horren zorionez. Ez nahi sartzen, intzun dut gauza pila bat, baina moten da euskal kutsua zerbait badaukala, horregatik ipini dut. Baina olkariun, deki izen batzuk ez dira lagurertzen. Ez latinez, horren bakarri dago hizkuntza bat, eta hizkuntza horretan azaltzen dira. Baina izen gehienak horrelako esteletan agertzen dira. Hemen ikusten duzu herri, eta hemen gora apurtu edin badozu aberri. Hau Sabino Aranak erabili zuen gero herri eta aberri bereizteko. Hemetik asmatu zuen aberri hitza. Zegoelako estela bat, hauskotarren artean, non herri agertzen den, eta beste baten aberri, eta bereak esaten dugu, bat herria bada, beste aberria, esen bar da, beste goza bat, ordenazioa. Eta horren bereiztu egiten ditu, estela batetik hartu zuen idea. Kristo aurretiko lehengo mendea, edo ondorengo lehengo, batzu dira mende muga horretan. Bat, Kristo aurretiko lehengo mendea, edo ondorengo hortxe muga. Gehienak, bat, bi mendekoak, bai hortxe. Baina ikusten dituzuen lez, zer gertatzen da hemen. Teonimoak eta izenak
pertsonen izenak euskera daude, baina testuak latinez. Hau da, ni Aitzol naiz, eta orduen hildakoa da Aitzol eta gero testua gazteleraz, esateko, ezta? Hola izango zan. Hau oso komuna da, Amerikako konkistara basoazia mazazperringarren mendeko estela kartzen badituzue, esango zenuten hizkuntza bakarra gaztelera zala. Gaztelera beste hizkuntzetan ezelako ezer idazten. Lapidetan ezin joan. Oda, kontuz, nahiz eta euskara gutxi agertu latinaren ondore konparatuz, jakin behar dugu ze kontestutan dago, da imperialismo kontestu baten. Amerikako konkistan, Mexiko baten, 17. mendean, ara basoaz eta lapidak hartzen baituzu, han hizkuntza bakarra dago, gaztelera eta badakigu gezurra dela. Zergaitik, bizi izan direlako gaur arte pertsona haiek, orduan esaten duzu, orain biziri bazaudete, orain dela 300-200 urte ere bai. Ba, gure kasuan bardin, bizirik bagaude eta emetik bagatoz, orden be hitz egiten zan, ezta. Eta baita, dekogu, nahiz eta lapidak izan gehienak, badaukagu brontxe bat, eta brontxe honetan, erromatar hiritartasuna hartzen dute hainbat baskoiek. Gaurko Aragoin, Egea de los Caballeroseko inguru horietakoak. Eta horien artean, izen batzu daude, gehiago daude euskalduna, seguramente, baina honek hirurak hain argi direnez, ba, ipini ditut. Adin Beltz, Umeiun, eta Enegez, ez da, Enegez, beti zeta hori dala gaztelatik hartuta, baina, bueno, horreko gu Enegez bat, Eneko baten semea, seguramente. Eta hor, Gipuzkoa osoan, bakarri baskoien artean agertzen da, izen bat, Iruña Beleiakoa, uste doia itxegin dozuela, eta gero, gehienak agertu dira hauskotarren artean, gaurko gaskuina horretan. Hortxe daude pila bat, 400 bat, teonimo eta izenak, jankoen izenak eta pertsonen izenak bakarri. Bai. Eta hau da, nik egindako laburpen bat, orain liburu idatzi nuen garaian. Nik uste doia agertu diela hitzen batzuk, barri batzuk. Burgosen eta aspaldi honetan Sorian ere bai. Undinoz da agertu lana, baina pasadan ian Sorian agertu ziren hainbat, bueno, pasadan ian esan zuten agertu zirela, hainbat izen berri euskal izenak Soriako zidako zorretan, ibai horretan, baskoien artean. Hemen ikusten, ikusi dezakezuenez, ba, Zuberoan, Gipuzkoan, baina baskoien artean, Alaban, Araba berez, iru herri zeuden. Eta euren artean, Karistioak, Autrigoiak, eta Barduloak. Eta denen lurretan agertu izan dira euskal hitzen bat behintzat. Kantabriako Autrigoiak, Otainez, hor agertu da baita. Bueno, Huescan, Leridan, eta Bizkaian izen bakar bat gero ibiliko agertuko dana hor. Baina ikustu, laburpen honetan, esan nahi dizuena da, ezin dugu esan, Bizkaian euskeraz hitz egiten zan, ez. Bizkaia 9. mendean agertzen da. Araban euskera hitz egiten zan, 9. mendeko politika lurralde bat da Araba. Eta Gipuzkoa 11. mendekoa. Galdera zuzena da, Autrigoi, Karistio eta Barduloak euskeraz hitz egiten zuten. Mendialdean, seguru. Eta erromatarrak zeuden toki lautada edo gehiago instalatu ziren toki horietan, ba, gutxiago, gaur Bilbo baten eta Gernika baten antzeko konparaketa bat eginez. Baina Herriozan ere bai, Herriozan eta orain beste kontzeptu bat sartuko dugu. Ez da bakarrik euskera, baizik eta agertu diren formak, edo agertu direzan organizazioa, esan dugu gero Pirineola, baina beste gauza bat. Agertu diren eskulturak eta agertu diren lantzeko modua, garria lantzeko modua eta agertu diren simbologia guzti hori berezia da. Ez dago ez iberoen artean, ez zelten artean, ez da latinoen artean. Da propioa. Eta goi erdiaroan be errepikatzen da. Hau da, ez da bakarrik garaiaretakoa. Mila urtez euskaldunok modu berean erabili ditugu simboloiek. Zeintzuk ikusiko ditugu batzuk. Baina bitu, Urbano Herriozako Unibertsitateko maizuak esaten dabe. Deben derivar de la homogeneidad social y cultural de gentes que tallaron lo que indica un reducto veradiño de iberismo, baina euskaldun eta saridar, segun zalantza barik. En estos espacios serranos, hau da, Herriozako mendietan, eta hemen barri ingertatuko zan, el no celtismo se ve en los termas símbolos de onomástica. Hainbat hitz euskaraz, ez? Ezagunena sesenko, ez da? Baina argizen, lesuridantar, bueno, daun astute, izkuntza eta
baina hau da simbologia. Simbologia hau errepikatzen da. Erromatar garaian, erromatarrak etorri aurretik eta 11 edo 10. Mendeko euskal esteletan edo euskaldunak erabilitako simbologia horretan. Honetaz gehien idatzi duena Juan Plazaola da eta berak dino. Brontze arotik, Kristo aurretiko 1000. Urte horretatik eta den hau, gaur arte euskaldunak apainketa mota hau erabili dugu. Horrelakoa, hau lemuakoa da, pentsatu. Eta hemen dau, gauza kurioso bat, sekula zelten artean ez dana agertu. Gaur esaten dugu San Andresen kurutxa, la Cruz de San Andres, ikurriñan beran agertzen dana, edo karlisten simbolo bezala agertu dana. Ba, karlisten simbolo hori, ona hemen, lemoan, orain dela 1600-1800 urte. Bai, baina hori errepikatuko da mende guztietan. Eta simbologia hori, lore ezapetaludun eta 8 lore dun hauek beagertzen dira hainbat tokietan. Eta kuriosoa da, ze gu bek konkistatu ondoren legionario izan gara. Eta tokitik ezagunena da hor Eskozian, gaurko Eskozian. Legionarioen parte arte zuten bardulo hoiek, hau da, gaurko Gipuzkoa eta Arabako lurralde gehienak, eta euren simbologia agertzen da ara botiba baten, hau da, jangoikoi animaliek hiltzeko ba, egiten ziren errito hoietan, ez? Eta fijatu, barriro, bueno, ez bastika, baina ez da zelten modukoa kiribildua baizik eta zuzena, kiribilak, hemen dekozue ilargi bat, eta hemen daukazue barriro, San Andreseko kurutxa. Kurutxo hori ez da sekula zelten artean agertu, sekulan, ez da simbolo zelta. Horra, deskartatu daiteke, erabat. Eta gure artean, konstanteki agertzen da. Bai, iparraldean, bai egoaldean, batzuk, beste batzuk, hau da, guzti hauen artean daukaten komuna da euskera, baina baita simbologia. Eta zer esan nahi du hori, euren artean berdintasuna, ezberdintasuna, baino askozaz ere gehiago zirela. Niretzako interesantea da honako hau, ez dakit ezagutzen dozu, higo apur pizka bat gorago. Ausonio eta Paulino, eta dira eskutiz batzuk. Bata da maizua, ez? Felix Zubiaga izin da nire maizua lagoazetan jaz dago horatuko, baina bai izan dela. Eta bere ikaslearen arteko eskutitzak dira. Eta bat besteari izaten dio, baina nola zoaz baskoien artean, eurek ja bat bordelekoa eta bestea akisekoak esaten dute euskera inguruan bat zeutela antza. Eta esaten dute, nola zoaz barriro baskoien artean horrek inzibilizatu horiek, euren gizara bizi direnak, euren legeekin erromatar, ostra, datu pila bat. Esaten dau, Pirineotan bizi direla baskoiak, bizi direla euren kasa, euren legepean, badakigu baita eurek nahi dutena lortu da kristiautu, oda giztino bihurtu jente hori, eta horretarako euren hizkuntza ikasi dutela, ez dute esaten zein da euren hizkuntza, baina bai, euren hizkuntza ikasi dutela, ora ez dira latinoak, esaten da oso garbi ez dira latinoak, eta eurek kristiño bihultzeko, hauek doazenak hor kristoren mesua zabaltzen, euskera hizkuntza, euren hizkuntza ikasi behar dutela, eta Pirineotan. Baina Pirineo zabal horretan. Zer esan nahi du horrek? Nire ustez, euskaldun berria zan, baina baziteken be ere euskera jakitea jaiotzetik. Ze akizen oraindik euskera baliteke egitea. Dax, gaurko Dax hiri horretan, baliteko oraindik euskera hitz egitea garaiaietan. Orduen, bentsat baliteke etxetik hartuta edukitza euskera, eta horregaitik joatea gero euskaldunen gana, eta ez beste leku batera. Hori da teoria bat, Tomas Urzainik esaten duena gainera, berak esaten du zuzenean, nik ez dut aurkitu. Esaten dau, batek, horrelako, honek batek esaten duela, bere etxean euskera hitz egiten zala. Bera mamak euskera hitz egiten zuela. Ez dut aurkitu esaldi konkretu hori. Tomas Urzainikaren liburuan bai agertzen da. Euren etxean, bera mamak euskera hitz egiten zuela, akizen, dakzen. Hori bai esaten du. Nik ez dut aurkitu, eta horren atxean nabil, eta liburua erosita, eta deko lagun bat, eta hasi zait begira, eta ez dugu aurkitu esaldi konkretu hori. Ez, askiz ez dira baskoiak eta euskalduena, baina hirian euskera ez hitz egitea ez da inderreza. Akiz eda hiri importante bat, terma daude eta gainera oso romanizatua, zan inguruko importantena. Dax,
Ez, justo muga, ja Gaskoia. Baina dau muga, ze Baiona ziren legio edo korte baten buru, esan iririk, iria esan Akize, inguruko iririk handiena, esan Akize dax. Lapurdi esan existitzen, Lapurdi amargarren mendean, amaikagarren mendean sortzen da Santxo Hirugarrenaren garaian. Bai, orduan, nahiz eta euskera ez esan, euskera hitz horrekin ez esan, bai aditzera ematen dau, Pirineotan oraindik euskaldunak euren gizara, euren kabuz antolatzen direla eta euskaraz bakarri dakitela, ele bakarra direla. Ta, gero argi dau, zer gertatzen dana ikusita, baina testuetan, ikusi bezala, ez dute sekulan hizkuntzaz hitz egiten, konkistatutako herrien hizkuntzaz, nahiz eta datu horri txikiak oso zaila direla hizkuntzak eta horrelako gauza oso, oso vaporosoak ez daukatenak. Bardin, bardin. Bai, ez da inzaia, ez? Ole. Eta zertasari dira? Dau, herria, iriak ja, erromatar imperioa alde honetan, mendebalde alde honetan, berantzka dator. Eta jendea iritik joan egiten hasi da, mendietara. Eta mendietan, euskalduna daude elebakarrak, eta euren burua antolatzen dute erromatar legeen kanpo. Eta hor sortzen da erresistentzi mogimendu bat, importantea. Eta nukle importantena hemen zegoen, sakanan. Igual berak azaldu da, bagadu eta zitzegin badau, Baraceliko gerra, erromatar legio bat guztia, ona torri zela, bagauden kontra, zapentsatu. Eta zelan, hitz egiten dana bagaudez, inoiz ez da gure zentroa salbuk datu hori, inoiz ez da Bizkaia, Gipuzko, Araban, da emetik urruti, Zaragoza baten, Borja baten, Borjako lurralde horietan, beti da, gaurko Euskal Herritik nahiko kanpo mugitzen dira. Zer esan nahi du, nahi daudela, bajatzen eta lautadak barriro harrapatzen eta euren ziren lurraldeak seguruenik horretara horraino zabaltzen. Liburu honetan, nahiz eta PDF-a izateagatik agertu da, baina Baskones, Poblamientos Baskones, karai horretakoak, Iñaki Sartes, oi, Sagredo, esagutuko dozu, pentsatu, bakarrik, bota pizka bat gora, baina Erronkaritas oraitzu, uste dela, ez? Erronkaritas araitzun, 12 bat gotorleku daude bagauden garaikoak. Bakarrik Erronkarin eta 6 bat zaraitzun, aurkitu direnak. Osa, jendea barriro gotortu egiten da eta barriro hasi dire lehen moduen euren burua antolatzen. Euren gizara, pentsatu, Erronkari baten 12 bat gotorleku aurkitu ditu Iñaki Sagredok eta dokumentatu garaia harretakoak, 5-6 garren mendekoak. Ondino ez da gertu Iruñako erresuma, ondino ez da agertu ia Baskoniako dukerria, ondino ez da agertu hori 7. mendean da, eta ja aurkitu ditugu Erronkari baten 12 bat gotorleku 5, 4, 6 garren mendekoak. Zer esan nahi du hori, jendea barriro igondala gora, eta barriro gotortu egindala, eta barriro armak hartu dituela. Eta gero ja ezaguna den historia. Baina zergatik dakigu jente hori ja daukala kontzientzia nazional bat, badatu, kurioso bat dau, ze dira armak. Arkitutako armak, Aldaietan, Nanklares de Oca, Araban. Eta arkitutako elementu motak, Buzagan, Nafarra Garaian, hau da Finaga, Arrigorriagan, zonpizkaz birau, Aistra, Alegria Dulantzi, Emeko Lautadan, Buzaga, Iruñan, eta bar, agertutako armak, eta jende modua bardina da. Bardina da gaurko Gaskuñako jendea, eta bardina da emeko jendea. Aurkitutako armak eta erabiltzen dutenak, ez dira bisigodoak, bisigodoak ez dira armez enterratzen, eta ez dira frankoak ere. Frankoen antza badaukate, batzut, gehiago, baina ez dira frankoek erabiltzen duten arma motak, eta erabiltzen duten simbologia, benesan dako simbologiari, ez dakoate zer ikusirik frankoen mundu horrekin. Eta gainera badakigu bizka bat historia, Bizkaian ebaita, Durangaldean agertu direnak, Iruñako kastillo, Plaza del Castilloren azpian agertu diren enterramentu motak eta agertu diren gauza guztiak. Eta hemen, inguru honetan, hau gure neuke ondo agertzea, esaten dute Bordigala Astorga Erromatar bidea honetan, emeti pasatzen zala, Miguel Loza Uriarte eta Javier Nuixo Lorenzok esaten dau. Berriro ere argi gelditzen da, Araba herrietako gaurko jendea erdiaro aurretiko jendearen oinordeko zuzenak direla. Hau da, ikusten dutena da,
erromatarrak etorri aurretik, eta ondoren, agertzen diren kastro horiek, jendeak erabilitako, erabilitako lanabesak eta bardinak direla, jarraipen bat dagoela, ez dago eten bat, naiz eta erromatarrak bitarte horretan egon. Hau da, erabilitako simbologia, bardina da, Kristo aurretik, oza, erromatarrak etorri aurretik eta erromatarren ondoren. Eta haurek esaten dute. Gainera, garai hauetan ADN-ak jokatzen dau bere partida, ezta? Eta agertzen dira gero eta lan gehiago ADN-ei buruz. Eta de la Rúa genetistak esaten dau. ADN-a, jente honen ADN-a, agertutako ADN-a, bertoko giza talde iraunkor batena da. Kantabriar itxasertzearekin lotura gehiago duena Frankoarekin baino. Hau da, alegrian dulantziko jendea, deko lotura gehiago iparraldeko jendearekin eta gaskoain, garu gaskuina den horrekin, beko igualdeko jendearekin baino. Eta berriki, martxoan, beste lan bat agertu da. Hau, Science aldizkari zientifikoan. Eta bertan, egon zan gazteiztar gazte bat. Baina, hogeita zazpi garren urtean jaiota, ba, hogeita hamabi urtekoa. Eta esaten duena, orain dela 4500 urte, bai agertu zirela emetik hemen, ekialdeko hainbat jende. Eta zapuzketa izugarria egon zan. Horren ondoren, seguramente, kastroetara joan zan korrika jendea, eta lautada utzi zuela. Baina esaten dau, genetikoki, 4000 urte horietan, euskaldunak ez dugu aldatu. Jente haiek ekarritako aportazio ondoren, ekialdeko jende hori etorrita, 4000 urtez, euskaldunok ez dugu aportazio hori kuki. Ez da gertatzen hori Hispania osoan, zor, tartesoak, gero bisigodoak, gero erromatarrak, gero hainbat grekoak, hainbat jente egon da, eta ADN-an itxi dute euren aztarna. Baina gure lurraldetan, gaurko euskaldunak eta burdinarokoak, Kristo horretiko 900. urtean, eta erromatarren konkistan artean, parekatzen baditugu oso antzekoak dira. Oda adenak dinona da, 4000 urtez hemen jende bardina bizi izan dela. Orain dela 4500 urte, bai agertu zelan ekialdeko jende pila bat, eta 500 urteetan gure adenak horrekin naztu egin ziren, jente horrekin naztu egin ziren. Seguramente nekazaritza eta horre ekialdetik etorritako jende horrekin. Baina azkeneko 4000 urteetan, ADN gure ADN-a bardina da. Ez da hau aldaketarik. Erromatarrek ez dute itxi gure artean genetikoki ezer, ez zeltek, ez bizigodoek, ez musulmanak, bueno, euskaldunak musulman egin ziren egualdean, honak egin ziren etorri arab eta bere-bereak. Horre, Iruñan azpian agertu diren aztarnak eta gero botakin dutena horre Saramara, agertu dira arabiar jatorriko jende gutxi, zeukatenak horre, ba, euren hortxetan eta beuren tal, bai, markak eta Afrikako ingurukoa, baina gehienak bertoko jentea zan. Nahiz eta musulman, genetikoki euskaldunak ziren, oza, bertoko jendea zan. Musulman du egin zana, Iruñan eta Tudela inguru horretan. Portxentai handiena euskaldunak. Bueno, ja amaitzen. Bueno, euskaldunak defendatu ginean eta azkenean gure erresuma zazpireun horregako gatazkabi horretan sortu genuen. Baina euskararen aldetik, bai esan behar da, horrek bazeukala importantzia, ze galdutako hainbat lurretan, demostratu da dago, hegoaldean, Enkarterritan, Goi-Ebroan, Gaztela-Zaharra, Bureban, Errioxa horretan, birpopulatu egin zala Nafarroko erresuma horretan. Hau da, musulman eta hor gerra horien ondoren, inor barik, libre ditu ziren lurralde horiek, euskaldunez birpopulatu egin zala. Eta gaurko Gaztela-Zaharra, Medina eta Biarkaio inguru horretako jendea genetikoki euskalduna da. Eta dakizuen bezala, lehen esan duen bezala Javik, Gaztelan guk pentsatu daiteken, baina baino atxe edo goia gehiago edo aztarna gehiago itxi ditugu, ze hasierako Gaztela haiek, Gaztelau haiek euskaldunak ziren, eta gainera Pirinioko, Pirinior foruak behe zituzten, los jueces, bizjueces, ez? Epai bi eta euren antolaketa modua, euskaldunen antolaketa modua zan, lehenengo Gaztelarena, eta genetikoki bipopulazio baten ondorengoak dira. Baskonzuelos, Baskones, hor Ebro guztian aurkituko dituzue, herriak batzuk ja astuta eta ja bakarrik dituen dana toponimoa, eta garaia aretakoak. Baskoiak jartzen direnean, 6, 7, 8,
gero Navarre eta Navarri, Salamanca baten, orain dibi populatu egin zana baita, izena aldatzen da, eta ja Navarra sartzen da. Baina Baskoia, Baskonzuelo, garai honetakoak dira. Eta 11. mendean, Nafarroko erresuma, Euskaldun guztien erresuma sala, esaten dute, Menéndez Pidalek, Arturo Campionek, Anakleto Ortuetak, eta hau be ezaguna egongo zaizuena, ba Agirrek. Sancho el Mayor sostengo que su genio indígena no solo sintió la unidad nacional, sino que supo realizar una confederación de estados nacionalmente homogénea. Orden, 1000 urtean hegoaldean behintzat, erromatarrak etorri aurretiko, ba, egoera berean zegoen euskera lurralde zabaltasunari dagokionez, eta gainera ezberdintasun batekin podere politiko bakarra zeukala. Horrek adibidez, ekarri zuen, eta hori bai daun dokumentatua, euskalkiak ia desagertu egin zirela, eta garai horretan euskara batuagoa zegoela, orain dagoena, baina infinitikoki gehiago. Hori Karo Baroja, Mitxelenak, eta Koldo Zuazok esaten duen bezala. Zentralitate politikoak be dialektuen murrizketa edo apaltzea ekarri zuela. Eta lehenengo euskara batua garai horretan sortu zela. Eta honekin bukatu dut.